Bueno, orduan hartuko dut testo bat, berdin zait. Control C, eta eramango deu Word. Edición, pegar. Hor daukagu testo bat, ja idatzita. Bueno, testo bera eramango dut, agian honea bera, baita ere. Control V. Edición, pegar, barkatu. Nahiago dut, daukagun formata horrekin, orduan pegado espezial esaten genuen. Dugu daukagun formatora ekartzeko. Bueno, hemen, eskuineko paragrafo honetan aukera daukat, eskuineko botoiakin, sakago ondoren daukagu parrafo, eta daukagu sangrias, eta begiratu beko aldean hemen nola gelditzen dan, ja paragrafoa. Orduan, aukera daukagu paragrafo hori txertatzeko, horrela. Beste aukera bat ere badaukagu, hemen goiko aldean begiratzen badin badezute, daukagu triangulo batzuk, eta aukera daukagu bertatik aldatzeko baita ere. Eskerreko aldean bereizten dugu bi puntu desberdin, bi triangulo desberdin, hau bekoa izango litzateke paragrafo, beha bereizten du, paragrafo batetik lerro guzti hauek, eta gero goikoa izango litzateke sangria de primera linea esaten duguna. Bueno, hori egin leike hor, edo baita ere eskuineko botoiakin paragrafoa, parrafota daukagu, especial o de primera linea, eta automatikoki berak orduan ja usten dit horrela. Paragrafoa daukagu aldatzeko baita ere, deke, eta esaten sangria francesa. Sangria francesa izango litzateke, ikusten dezuten bezala, aurrenengo hileran ezker aldea eta beste guztia eskuin aldea sartzen. Gehiago. Paragrafo batean ere aukera daukagu eskuineko botoiakin, párrafo eta jarriko dugu interlineado, sencillo, mínimo, múltiple, doble. Orduan, berak automatikoki ikusten zuten bezala, tarteak askoz zabalakoak dira. Bueno, hau izango litzateke paragrafo aldetik. Gero, esan dugu aukera daukagula txertatzeko irudi bat. Bueno, jartzen gara hemen adibidez, insertar, eta jarriko genuke imagen, eta hemen nik daukat Nazareten logoa txertatu. Esaten genuen, esaten dugu beti, aukera daukagula txikitzeko, eta moitzeko batetik bestea, baina batetik bestea moitzen badin badegu, irudia ikusten zuten bezala, ez da ondo gelditzen, ez da irudi hori hor ondo, orduan aukera daukagu, baita ere, posizion, eskuin aldean, bueno, hor dauzkazute, aukera nun kokatu edo ajustar testo baita ere. Orduan aukera daukat, como rekuadro adibidez, eta rekuadro bezala aukeratzen badin badet, ikusten dezute testo guztia buelta osoan jartzen ditela automatikoki. Orduan hor begiratu zeratako ajuste desberdina eskazuten. Bai? Bueno, baina ze gertatzen da, kasu honetan agian nahi dugu gu Nazaret azaltzat, eta badin badet dauzkagu hemen, jarriko dut pegado especial testo gehiago nola daukagun pegado especial oraindik horri bakarra daukat jarraitzen dut berri da.
pegado especial, eta honetan ja baditu bi horri, ikusten dezuten bezala, bai? Bueno, demagun nahi degula horri honetan, dokumento honetan, eta aukera hau insertar encabezados. Eta aukera daukat hemen, editar encabezado, eta txertatuko genuke agian hor zer, insertar la imagen. Horrela, gure logo hau da, udaletxearen logoa edo foru aldundiko logoa edo enpresako logoa aukiko genuke, eta bera bereizten du ikusten dezuten bezala goiko aldean encabezado, eta gero beko aldean testo guztia. Orduan, ja, honetan bigarren gorrian daukagu ja Nazaret logoa txertatuta, eta aurrenengo horrian ere bai. Hau da, 20 horri edo 1000 horri badin baditu kasu honetan, Danian eukiko genuke logo berdina. Ze gehiago txertatu lehike, bueno, goiko aldean aukera daukagu baita ere berriro txertatzeko edo beko aldean, emagun nahi degula, kasu honetan, insertar el pie de página. Bereizten dugu orain behian. Eta hemen nahi dugu jarri, bueno, hemen ja berak dazkat tabuladoreak, ematen badin badio tabuladoreari. Eta gero daukagu baita ere orduan. Insertar el diseño. Número de página. Orduan, el final de la página, tan esaten diot, nun nahi deten ni kokatu. Orduan, jartzen diot página, eta automatikoki ja daukat zenbatuta dokumento osoa. Guten badin bagea. Aurrenen gorrira daukat página 1 eta página 2.